Bueno, bideo honetan ikusiko dugu kontzeptu bat dela balentzia geruza eta balentzia elektroiak. Hauek kalkulatzeko aurretik kalkulatu behar dugu atomo baten konfigurazio elektronikoa. Zer izango da balentzia geruza? Balentzia geruza gogoratu elektroiak atomoaren nukleoren inguruan kokatzen direla eta kokatzen direla maila energetiko eta orbital ezberdinetan. Baina hotelaren metafora erabiltzen badugu elektroiak kokatzen dira solairu ezberdinetan eta logela ezberdinetan. Zer izango da balentzia geruza? Elektroiak dituen maila energetiko altuena. Hau da, elektroiak joango dira kokatzen, eta momentu batean, ez dira elektroi gehiagorik egongo, ezta? Ikusi beharko dugu, zein solairura arte heldu diren elektroi horiek. Solairurik altuenari ematen diogu balentzia geruzaren izena. Eta bestetik, behin dakigunean, imaginatu, heltzen dira, 3. solairura arte. Behin dakigunean zein den balentzia geruza, kalkulatu aldugu zeintzu diren balentzia elektroiak, eta izango dira, goikaldean edo solairurik altuenean dauden elektroi kopurua. Eta da kontzeptu oso garrantzitsua, azkenean, ez gara gehiagiz sartuko, baina atomo baten propietate guztiak edo gehienak baldintzatuta daude bere azkenengo geruzarekin, bere balentzia geruzarekin. Barruan gertatzen dena ez da horren garrantzitsua. Beraz, beti fijatzen gara azkenengo geruzan eta azkenengo geruza horretan dauden balentzia elektroietan. Eta, goratzen dizuet, konfigurazio elektronikoa idazterakoan nitrogenaren adibidea daukagu horreko bidean egin genuena, eta goratu bat S2, bi S2, bi P3. Hemen agertzen den zenbaki handia hauek adierazten dute zenbatgarren solairuan. Beraz, elektroiak lehenengo solairuan S logelan eta bi elektroi daudela. Gero, bigarren solairuan S logelan, bi elektroi. Beraz, horrek esan nahi du, ez dugu hau egin beharre, baina hor jarri ditugu bi, hor jarri ditugu bi, eta azkenik hemen bigarren solairuan pelogelan 3 elektroi bakarrik. Hemen bagitare jarri ditugu, baina bakarrik jarri ditugu 3. Vale? Hau egiten dut ulertzeko irudi baten bitartez zer adierazten duen honek. Lehenik eta balentzia geruza. Elektroiak batu dira lehenengo eta bigarren solairuan. Eta horretarako zenbaki hauek begiratzen dugu. Zein da zenbakirik handiena? Bi. Bi da zenbakirik handiena hemen eta hemen agertzen dena. Beraz, esaten dugu balentzia geruza BG izango dela bi. Zergaitik, maila energetikorik altuena delako zeinetan elektroiak jokatzen diren. 3. ja ez daude elektroiak. Eta orain, balentzia elektroiak. Bigarren geruza honetan zenbat elektroi kokatzen dira. Hau begiratu bezakegu konfigurazio elektronikoan. Hau berdin zaigu, zergaitik ez delako bigarren solairua. Hau eta hau bai, hau da bigarren solairua eta hau da bigarren solairua. Hemen logela honetan zenbat kokatu dira? Bi elektroi, hemen daude bi elektroi. Baina eske baita ere bigarren solairuan beste logela batean daude 3. Beraz guztira egongo dira 5 elektroi. Balentzia elektroia izango dira 5. Zergaitik, bigarren solairu honetan hemen bi kokatu direlako, eta hemen 3, guztira 5. Eta hau da kontzeptua, balentzia geruza eta balentzia elektroiak. Kalkulatzen jaken barritugu ondoren hauekin gauza asko egin aldirelako. Jarriko dugu beste adibide bat, eta ea horrekin ja ondo ulertzen den. Demagun ematen digutela hau, peda fosfora 15-31. Beraz, zenbakirik txikiena, kasunetan 15. Zenbaki atomikoa 15. Hemetik ondorio estatzen dugu, egongo direla 15 protoi. Eta nola ez diguten esaten hemen kargaren bat dagoen, hau da, atomoa neutroa da. Eta atomoa neutroa denean, badakigu protoi eta elektroi kopurua berdinak direla. Beraz, ja badakigu dauzkagula 15 elektroi. Eta hortik hasten gara egiten. Horretarako erabili behar dugu Moellerren diagrama. Moellerren diagraman, bai erabilizekegu solairu moduan edo modu jarraituan. Nik normalean modu jarraitua erabiltzen dut. Beraz, lehenik eta behin, pat S2, gero bi S2, gero bi P6, bagoaz idazten. Pat S2, bi S2, bi P6. Momentuz jokatu ditugu bi eta bi lau eta 6, 10 elektroi jokatu ditugu, baina 15 jokatu behar ditugu. Gero dator, 3 S2. Beti orden berdinak jokatu behar ditugu. Ezberdintasuna da, depende zenbat elektroi jokatzen ditugun. 3 S2, beraz, 12 jokatu ditugu momentuz. Eta 3 P6. 3 P6 idazten badugu, batuketak ematen du 18 eta gu bakarrik 15 behar ditugu, beraz, nahiko daukagumen 3 P3 jartzearekin. Zergaitik, 3 bi gehi bi lau, gehi 6 10, gehi bi 12, eta 15 heltzeko 3 falta zaizkigu bakarrik. Beraz, ja daukagu idatzita gure konfigurazio elektronikoa. Eta hemetik az gaitezke gauzak egiten. Galdera da balentzia geruza eta balentzia elektroiak. Balentzia geruza gogoratu beti izango dela
solairurik altuena edo maila energetikorik altuena. Kasu honetan maila energetikoa hemen agertzen da, lehenengo solairua, bigarrena, hirugarrena eta hirugarrena. Handiena izango da hirugarrena. Beraz, esan dezakegu Valentzia geruza izango dela 3. Bestetik Valentzia geruza horretan hemen agertzen dira 2 eta hemen agertzen dira 3. Beraz, berez ere 2 gehiago 5. 5. Engo dira 5 Valentzia